este tipo de apoyos son fundamentales para seguir. Babesabe funtsezkoak dira aurrera egiteko. Every day it feels like the business changes, and that's what makes it exciting for me. Gabon, buenas noches. Gabon eta ongi etorri 2023ko industria sarien banaketara. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiegu azken egunetan gure jarduera profesionaletan parte hartzeagatik akreditatutako industria osoari. Jarraian kategoria hauen sariak iragarriko ditugu. Lau ezetara dokumentalen koprodukzio foroa, Ibaiak antolatuta, ikusmunea berriak, 12. Europa Latinoamerikako produkzio foroa, UIP Europa eta UIP Lata. Bihar zinemaldian Startup Challenge sariak ere banatuko ditugu. Eta itzaurre edo itzin gehiagorik gabe, has gaitezen sarien iragarkiarekin. Lehenik eta behin, Ibaia ikusentzunezkoen Euskal Ekoizle Burujabeen elkarteak antolatutako lau haizetara dokumentaren koprodukzio fororen 19. edizioko sariei bide emango diegu. Donostia zinemaldiko industria sailaren laguntzarekin antolatuta. Lau haizeta foroak eta FIPADOK Biarritz jaialdiak koprodukzio foroaren edizio honetan parte hartu duten proiektuetako batek datorren urtean Biarritzen parte hartuko dute. Eta hautatutako proiektua Pepe Andreuren La Pieta da. Pepe Andreu eta Rafa Molesen La Pieta hain zuzen ere. Saludar y ya está. Bueno, muchas gracias por Eskerrik asko haber tenido la oportunidad de presentar el proyecto aquí. aukera aurkezteko eman diguzuelako, proiektua aurkezteko aukera, hasitxesen eman, harreman hau izugarri gustatzen zaigu, beraz proiektuan lanean jarrituko dugu eskerrik asko. Eskerrik asko. Lau haizetara foroak Docs Barcelona jaialdiarekin duen akordioari esker, azken edizio honetan aurkeztutako proiektua datorren urtean Barcelonako Speed Meetingsen egoteko aukeratua izan da. Eta hautatutako proiektua Raúl de la Fuenteren Animal, Amaia Ramirezen Animal da. Si quieres decir algo... Zerbait esan nahi baduzu? Bueno, eskerrik asko foroari eta baitari Docs Barcelonari ere gogo handiak genuen foro horretara itzultzeko eskerrik asko. Preciosa Mediak 4 orduko aholkularitza pertsonalizatutako saria ematen du finantzaketarako eta banaketarako proiektu irabazlea IFAIDE da Ester Bitar eta Ana Fernandez Saizena. Kaixo, eskerrik asko, zerbait esan nahi baduzu? Bueno, eskerrik asko, aukeragatik, hemen egoteko aukeragatik eta aitortzagatik. Jarraian Bilibin Zirkular aholkularitza enpresak emandako Ibaia Bilibin Zirkular saria emango diogu lau ezetara foroan aurkeztutako proiektuetako bati. Proiektu hori ingurumen aholkularitzako batean datza online lansaioen bidez. Saria banatuko du Aitor San Francisco Bilibin Zirkular fundatzailea eta gerentea.
Eta saria Jo Terrateniente filmarentzat da, Rodrigo Dermillianena. No sé. Ez dakit, hementxe dago. Si quieres decir algo. No soy Rodrigo. Zerbait esan nahi baduzu, ez naiz Rodrigo, bere koekoizilea naiz, Argentinan, oso garrantzitsua da serie hau, eta esan nahi dudan gauza bakarra da. Espero dut Argentinan zinema egiten jarraitu ahal izango dugula, ze nahiko komplikatua badakizu dagoela Argentinan zinema egitea, baina aurrera jarraituko dugula. Jarraituko dugu. Dokumentalen eta serien banaketaren salmentan eta ekoizpenean aditua den DocBuff agentziak DocBuff saria ematen du nazioarteko jaialdietan eta salmentetan aholkularitza ematen duena. Saria banatzen du DocBuff taldeko Ana Vicentek. Bai, ederki. Eta saria December filmarentzan da Gregos Paprizkirena. Thank you very much. We are Eskerrik asko, benetan ez dut hitzik adierazteko gure poza. Oso pozik gaude hemen egoteaz, lehen aldiz, zinemaldian, eta benetan une zoragarria da guretzat, eskerrik asko. Eskerrik asko. Por último, Azkenik, Ibaiak segarren urtez jarraian, Ibai elkarri saria banatuko du 5.000 eurokoa pitxin jardunaldian aurkeztutako proiektu onenarentzat. Saria banatuko du Raquel Martínez, Gipuzkoako lurralde zuzendaria. Eta saria Victoria Pulsorena da, Victoria Alvarezena eta Quentin de la Rocherena Pulso filmarentzat. no los tenemos aquí con nosotros. Ez ditugu hemen gurekin, bueno, orduan, saria geroxago emango diegu orduan, eskerrik asko. Ederki. Orain, Ikusmira berriak saria emango dugu. Postprodukziorako La Media Euskadi saria, soinuaren postprodukzioa, diseinua, nasketa eta muntaia, koloraren postprodukzioa, grafismo lanak eta DCP Master bat lortzean datza. Roberto Butragueñak La Media Euskadiren izenean saria emango du. Eta saria da After the Night proiektuarentzat Naomi Pacific eta Jan de Kopetena. Thank you so much. Eskerrik asko Ikusmira berriak amets bat izan da guretzat eta beste proiektuak ere asko gustatzen zaizkit. Beraz, eskerrik asko, sariagatik. A continuación, damos
Ondoren Europa Latinoamerikako Produkzio Foroaren 12. edizioko sariei bide emango diegu. Zinemaldiak Bentana Surrekin duen akordioa esker, 2023ko Europa Latinoamerika Produkzio Foroan hautatutako proiektu Europarren ekoizleak nazioarteko ibilbidea jarraitu ahal izango du proiekta Marche du Filmekin eta Bentana Surrekin lankidetzan antolatutako jarduera. Proiektu hau Tres Noches Negras da Teo Kurtena Marina Albertik ekoitzea. Si quieres, sí. Bai, zerbait esan nahi baduzu aurrera. Noski, jakina. Bueno, Teo, ven. Gracias. Muchísimas gracias. Bueno, eskerrik asko benetan, sariagatik. La foto, sí. Argazkia, bai, noski. Bai. Continuamos con el... Ondoren Artekino International Prize proiektuarekin jarraituko dugu, proiektu irabazlearen ekoizleen nagusiarentzat 6.000 eurorekin. Saria Los Días Libres entzat da, Leandro Listorti erena. Muchas gracias. Eskerrik asko, Leandro dut izena, Paula Sienformanen ere ordezkaritzan nago ere, nire adiskide eta bazkidea, eta izuzendariaren izena ere bai eskerrik asko epaimaiari eta zinemaldiari lehen aldia da hemen, eta oso pozik nago. Eta gainera saria eramaten dudalako, bueno, oso impresiona eramaten dute hemendik, eskerrik asko. Eta orain dale saria Europa Latinoamerikako koprodukzio foruarena 10.000 euroko saria du. Saria hau batera eramaten du zinema agentzien elkarteak eta baita ere zinematografikoak Iberamerikakoak. Eta epaimaila Sario Internie, Martxo Nukri eta Jeff Gartenen batera baki dute saria izatea Little War entzat. Gracias. Eskerrik asko. Bueno, muchas gracias. Bueno, eskerrik asko, ahotsik gabe gelditu naiz horren beste hitz egin ondoren. Eskerrik asko foroari, leku zoragarri bada, jende zoragarria baitu, eta baita ere proiektu honetan tarte eman didatelako lehen aldiz. Eskerrik asko. Eta bildu ginen jende guztiari eta proiektuko kidei ere bai eskerrik asko. Kaixo denoi, foroko kidei, zorionak denoi, eta entzungo zenuten hortik, Argentinako zinema une oso onean dago, eta merezi du horrela jarraitzea, horrela izan dadila nahi dugu, eta beraz gonbidatzen zaituztegu bat egitea Argentinako zinemarekin, guk dugun borroka honetan, zinema argentinar ona egiten jarrai dezagun. Orain, Europa Latinoamerikako Produkzio Foroaren proiektu honenaren saria norentzat jakiteko unea da, ekoizleen nagusierantzat 10.000 euroko saria du. Eta paimakideek, Fredrik Ornait Izaskunaren eta Maru Garzonek, hause erabaki dute hementxe daude gaur bai, erabaki dute saria izatea Todo Esteran Mangas filmarentzat.
Ez dakit zer esan. Bueno, unkituta gaude, emozio handia sentitzen dugu, eskerrik asko, eta jadaniko natortzea eta esperientzia hau izatea zoragarria da, eta pozpozik nago. Eskerrik asko. Bai, mikrofona lapurtuko diot kolonbiarrak txikiagoak garelako. Bueno, eskerrik asko foroari, zinemaldiari, gu hona ekartzeagatik, eskerrak ere nire bazkideari, Birlandari, ekoizleari eta Laura Morari, eta beti ere irudi guztiengatik, eta pro imagesen liburu, eskerre menegon gaitezke, diru desente da kolombianosak eskerrik asko. Jarraian WIP Europa sariei egingo diegu tartea. WIP Europa Industriaren saria Best Digital Beating Pictures Deluxe Content Services Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Video, Nephilim Producciones eta No Problem Sonido enpresek ematen dute. Eta ingelesez eta gaztelaniaz azpidatzitako DCP-erainoko film baten postprodukzioa eta Espainian duen banaketan datza. Donostia Zinemaldiak ematen duen WIP Europa saria, 10.000 eurokoa da. WIP Europa Industriaren saria ere bazi duen firmaren produktore nagusiarentzat. Eta ondoren emango du horren berri. Epaimaiak eskerrak eman nahi dizkie film guztiei parte hartzeagatik. Tito García de la Laser Film Cine y Videokoak emango du saria. Epaimaiak erabaki du saria, honako bentsa dela Mannequins, Michel Fetter, Nathan Skirena. ¿Cómo hacemos? No sé. Bueno, quizás. Yeah, maybe I speak in English. Bueno, berbata ingelesez hitz egingo dut, ze urduri xamar nago. Bai, talde hau benetan sinestezina da, ezagutu genituen eta asko sartu ziren gaian. Eskerrik asko, sari honengatik, eta baita ere beste proiektuagatik ere bai, bueno, zoragarria da hemen egotea, beraz hau da oparirik handiena, eta gauza guztien gainetik, bueno, mila esker beste proiektu guztiei, epaimaiari, taldeari, benetan esperientzia paregabea izan da, eskerrik asko beraz. I cannot say anything. Nik ezin dut besterik esan, besterik gabe, bai. Eskerrik asko, esan duzun guztiagatik, eta eskerrik asko epaimaiari, eta filman da emakume bati buruz beti besteak animatzen ari dena. Eta, bueno, askotan batzuetan filmak egiten duzunean animak barrituzu, beraz, esperientzia hau. Eta hainbeste jende egoteak hemen guratzean, asko animatzen gaitu, eta eskerrik asko horregatik. Zorionak, eskerrik asko. Bien. Ederki jarraituko dugu Egeda Platino Industria sariarekin WIP Latam honenarentzat. Egeda ikusentzunezko ekoizleen zerbitzu elkarteak ematen du eta 30.000 euroko saria ematen dio film irabazlearen produktore nagusiari. Hementxe dugu jadanik epaimaia eta saria emango du Carlos Antonek, hemen dago jadanik. Eta ea zerbaki duen epaimaiak. Transmititzen dituen giza eta gizarte baliogarengatik ikuspegi eta narrazio fresko eta baikorrarekin.
Epaimahaiak erabaki du los domingos mueren más personas saria ematea, Jair Zaidena. Enhorabuena, felicidades. Zorionak. Enhorabuena, felicidades. Muchas gracias. Gracias. Hablo yo. Nik hitz egingo dut. Bueno, niri hola nahiko baju gelditzen zait. Bueno, muchas gracias. Bueno, eskerrik asko. Permiso. Muchas gracias al jurado. Eskerrik asko epaimahaiari. Todos los del WIP que WIP-beko guztiari, zoragarriak izan zarete denbora guztian, Campus Zineriere, Rico Abru, Lerman, Georgina Messiano, Ana Talli, Zuguma Maigoxekoa eta Ale Dispartekoari eta Patagonikeri. bueno, la película es muy personal. Bueno, filma oso pertsonala da, beraz, Obviamente que se lo quiero dedicar a mi familia. bueno, nire aitari eskintzen diot, hire egintzena, eta horri buruzkoa da filma. Eta zerbait esan nahi nuen ere bai, lankidek esan duten bezala, familiari, nire bikotekideari. Eta zinema argentinoa oso momentu delikatuan dago, eta guretzat oso garrantzitsua da, hemendik babestea. Eta hemendik laguntza eskaintzea, beraz, eskerrik asko bihotzez, eskerrik asko. Enhorabuena. Zorionak. Eta jada amaitzeko, WIP Latam Industria Saria, Best Digital, Deluxe Content, Services Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Video, Nefilm Producciones, No Problem Sonido, eta Sherlock Films enpresek ematen dutena, film baten postprodukzioan datza, ingelesez azpidatzetako DCP bat egiteraino, eta Espainian du emanaketa. Nacho Platerak emango du, Deluxe Espaineko zuzendari sortzaileak, hementxe du saria prest. Beraz, ere ea zerabaki dute, hau batez erabaki dute saria ematea. Los domingos mueren más personas, Jair Zaidena. Bueno, muchas gracias de nuevo. Bueno, eskerrik asko berriro. Eta, bueno, eskerrik asko horren beste jenderen lana baloratzeagatik. Proiektu honetan sinistu baitute, eta nire ama oso pozik egongo da honengatik, beraz, eskerrik asko. Perdón, yo... Barkatu, ni gauza atxo bat garrezen nahi dut, pixkat emozioa pasatu ondoren, ikusi duzue zinema argentinoan behar dugu nazio martean banatzea, laiztera hauteskundeak daude, kulturak eta beste erakunde askok bezala arriskuan daude Argentinan. Eta ikusi duzuen bezala, Argentinarren presentzia handia dago, zuen laguntzari eta nazioarteko aitortzari buruz sostengatzen dena, beraz partekatzen dituzuen gure deiak eta deialdiak, eta eskerrik asko gure lana baloratzeagatik.
Bien, y así terminamos. Eta horrela amaitzen dugu industrian sarien banaketa eskerrak emanez Donostia zinemaldiko industriarekin argitzen diortzen erakundeetan enpresa guztiei. Mila esker eta gogoratzen zugu bihar zinemaldia Startup Challenge sarien banaketa egingo dela Zinemaldia and Technology jardunaldiaren barruan. Bihar 10:00 ordu bietara eta bakalerako Prisman eskerrik asko eta datorren urtera arte elkar ikusiko dugu datorren urtean. Este tipo de apoyos son fundamentales para seguir. Esa hau funtsezkoak dira aurrera jarraitzeko. Every day it feels like the business changes, and that's what makes it exciting for me.